Kaixo, gauza honei itxaron egin behar omen zaie, eta azkenean hemen da iritsi da nazioarteko makina erremintaren bienala. Mundu mailako izordurik garrantzitsuenetako bat dau, enpresek azken teknologiak aurkezten dituzte, etorkizuneko joerak aurre ikusteko balio du. Eta negozioak ere egiten dira toki honetan. Guk ez dugu negoziorik egingo. Makina erremintaren sektoreko eltzerik aurreratuenetan zer egosten ari den erakutsiko dizugu. Has gaitezen! Kaixo Urko. Kaixo. Bueno, gaur bienalera egingo dugun bisitaldian, lehenengo geldialdia hemen egingo dugu zuen estandean, fabrika proaktibo baten itxuran antolatu duzuen stand honetan, baina zer da fabrika proaktibo bat? Zer da proaktiboa izatea? Esango digu zer ari garen ondo egiten eta zer jarraitzen badugu era horretan egiten, gaizki joango zaigun edo ez, ez? Informazioa jaso eta erantzun egingo du. Hori da. Nolabait. Erantzun egingo du eta abisatu egingo digu. Beraz hartuko da beste aktore baten gizan, beraz hartuko da gure pelikulan. Eta gu konturatzen ez garen gauzetaz, berak lagunduko digu lan egiten. Hemen kontzeptu gakoa, adimen artifiziala da, eta hemen atzan duguna da bulego teknikoa, irudikatuko luke ez da. Hau zango litzateke fabrika proaktibo horren burmuina. Bai. Espezializazio desberdina dauzkaten agenteen ekosistema bat sortu dugu, Omnia izena jarri diogu, eta hau da, gure beste estanetan martxan ari diren robotak eta makinak gobernatzen dituena. Beraz hemen adimen artifizialeko agenteak lanean utziko ditugu. Hori da. Eta ekoitzi egin behar da, produkzio eremura joango gara. Oso ondo. Guazen. Nola aplikatzen da ekoizpen eremu honetan proaktibitate hori? Ez dira jadanik gauzak lehenago pentsatu eta robotak errepikatzen, baizik eta online bere momentuan sistema guztiaren barruan erabakiak hartzen goaz. Orduan, adibidez, hor daukagu eWeld plataforma, hau da, berak automatikoki soldadura prozesu bat egiten duena, soldadura prozesu hori ez dago aurretik programatuta hori hasteko, eta gero momentu oro begiratzen dijoa soldadura hori nola egiten dijoan. Gero hemen beste sistema bat daukagu, kotxe elektrikoetan pentsatuz adibidez, hori bateria bat da, ezta? Hori bateria bat da. Bateriak etortzen direnean
erabilita etortzen dira. Orduan, robotak ikasten joaten da, eta hor ikasten duten robotak sartzen hasten gara, ez? Nola askatu tornillo horiek? Batzutan okertuta egongo da, bestetan erdoilduta, bestetan bestera batera. Orduan, pertsona bat hortan lanean ari denean, berak bere trukoak dauzka horiek askatzeko. Robotak Bere trukoak ikasiko ditu. hori da. Fabrika proaktibonek 3 gune dituela esan duzu, 3. falta zaigu. Goazen. Bueno, azken gunera etorri gara, non gaude orain Urko? Orain intralogistikako lekuan gaude, ez? Aha. Orduan hitz egin dugu garuna, hitz egin dugu produzitu egin behar dugula eta produzitzeko zer behar dugu materiala. Aha. Orduan almazenak dauzkagu eta almazenetan robotak dauzkagu lanean. Aha. Orduan hemen bi adibidez erakusten ari gara, bat, trebezia, robot horrek egiten duena da almazenetan dauden kajako pedidoak sortu. Pentsatu farmazia bat. Farmaziak deitzen du almazenera, esaten dizu. Panazetamola behar du. Hori da, orduan robotak kaja horiek hartzen ditu, palet bat egiten du, eta aterako den kamioira eramaten ditu, farmaziera eramateko. Eta gero bestea, humanoidea, orain hain modan dauden humanoideak ez? Zapata soinu hori ateratzen duen humanoide hau, hauxe da. Hori da. Zer egiten du honek? Honek pieza batzuk eramaten ari da almazena izango litzateken lekutik, lanean erabiliko diren tokira eramango dituen robotera. Gizakiek ere malguak izan beharko dugu, ez da? Egokitu. Hori da, bai. Gauza repetitiboak direnak, arriskutsuak direnak gure osasunerako eta bar, robotengan utziko dugula pisua, eta gu onak garen gauza horietan pentsatuko dugula, ez? Robot honi agintzen zer egin behar duen, edo ikusten zenbat pieza hartu dituen, zer ez, zenbat robot jarri behar ditudan lanean, nik nahi duena lortzeko, eta bar. Oso ondo Urko, eskerrik asko. Zuei. Kaixo, Ane? Kaixo, Bueno, zer duzu hemen salgai, Feite zentroak? Zer ekarri du? Fabrikazioaren munduan, kalitate kontrolak egin behar dira, piezak propietate mekaniko zehaz batzuk izan behar dituztelako, eta kasu honetan, ekartzen ditugu entxegu ez suntsitzaileak. Honek esan nahi du, magnetikoki pieza exitatu egiten dugu, eta beraien erantzuna prozesatuz, ikusten dugu ze propietate mekanikoak dauzkan, adibidez, hori da estampazio beroetan egindako pieza bat, horrek gogortasun desberdinak dauzka, eta hor daukagu sensoare burua. Orduan buru hortan elektronika horrekin, exitatu egiten dugu piezaren puntu bat, segundo batean neurtzen da, eta horre emaitza daukagu. Eta berdin, pieza ezberdinak, sentsore ezberdinak, ezta? Hoxe da, buru ezberdinak esango dugu, kabezalak. Buru hori personalizatu egiten dugu bi ikuspuntutik. Geometriari egokitu egin behar dugu, eta beste alde batetik, teknologia ere, ezaugarriaren arabera, personalizatu egiten dugu. Batzutan ikusi behar dugu azalerako propietate bat, beste batzutan volumetrikoa, barruagoa, eta horren arabera personalizazio bat ere badago. Hau, kalitate kontrola izango litzateke, baina fabrikazioan pauso bat atzerago esan dezagun ere, aurkezten ari zarete teknologia, ez da? Adibidez, laser kladineko adibide batzuk ere ekarri ditugu. Hor, soldadurak adibidez konpontzeko teknologia erabilezakegu hor. Hori da fabrikazio gehigarria. Fabrikazio gehigarrian, laser eta hauts metalikoen bitartez egiten dena. Bueno, Bane, eskerrik asko zuen eskaintza azaltzeagatik. Eskerrik asko zuen etortzeagatik. Kaixo Jon, zer moduz doa bienala? Tira, jende asko etortzen altzaizue sentsorika kuantikoari buruz galdezka. Honi buruz galdezka. Bai, azkenean gai berri bat da, eta kuantikoa aipatzen danean, dan hori sartzen jako, galdetzeko grina hori. Ulertu behar duguna da, instalazio hau makina bat da, sensore kuantikoa fabrikatzeko. Egia da, ez dela makina ohiko bat, baina laser bitartez fabrikatzen dugu, eta laserra
ja edatuta dagoen teknologia, fabrikazio teknologia bat da, eta hemen egiten duguna, bueno, laser hori zehaztasun handiagoz erabiliz, kapazak gara sensore kuantiko horrek fabrikatzeko. Irakurri dut dokumentatu naizelako diamantearekin lan egiten duzuela, Hori ezta? da. Azalduko didazu Hori da. mesedez? Diamanteak era naturalean dakate egitura kristalino bat, non karbonoz eginda da, diamante bat sortzen da azkenean presio eta temperatura handuan, bueno, ez daki zenbat urtetan naturak oso sortutakoa. gogortzen dira, Hori da, bai. hori da egitura nahiko gogor bat. Egia da batzutan dakatela hutsune batzuk, bakante edo hutsuneak deitzen jakona, bakantes de nitrogeno, segatikan bakante horredia karbonoa ez dagoen toki bat, eskala subatomiko horretan, eta era natural batean nitrogenoa sartzen da bertan. Bale? Hori da naturan gertatzen dana. Eta nitrogeno horrek gauzak neurtzeko gaitasuna daka. Esango dugu, gauza horrek Sensore sensoria. izateko gaitasuna Hori da, dauka. ezta? sensoreak izateko gaitasuna dakate. Era naturalean sortutako sensore natural horrek teknologia honen bitartez replikatu, kontrolau eta eskalatu aldoguz. Tira, eta horratzean ikusten dudana niri gutxienez, bezakit, arruntagoa edo egiten zait, ezta? Beso robotiko bat, metrologia, zuen espezialitatea, baina hor ere bi munduk bat egiten dute, ezta? Bertan lotzen duguna da robotika kolaboratiboa, hau da pertsona bat inguruan eta bertan egoteko gaitasuna emoten duen robota, ze inungo arriskurik ez dago. Modu seguruan. Eta metrologia. Metrologia guretzako beti oinarrizko teknologia bat izan da, metrologiak emoten duena da kalitate dimentsionala bermatzeko teknologia. Pentsatuta dago diseinuak non dakaten erreferentzia anitzak, hau da, pieza ezberdin asko, baina denak neurtu behar dien zehaztasun handiz, bueno, nolabait lagatzen dutzu hori dana era automatiko batean egiten. Eta horratzean duzuna, joango gara, Bai? hau ere berria da, ezta? Elektronika inprimatua. Tinta berezi batzuen bitartez, tinta konduktorea dira, eta lortzen duguna da gainazal batean funtzionalitate elektronikoak garatu. Zirkuituak ikusten ditut hemen. Zirkuituak, hori da, Adibidez, azkenean, ezta? eta zirkuitu horrek emoten dutzuna gaitasuna bai gauzak sensorizatzeko, bai antenak inprimatzeko, bai argia, berogailuak, edozein gauza, gainazal nahiko zabaletan inprimatu eta funtzionalitatea emoteko piezei. Adibidez, funtzionalitate berezi eta bitxu bat erakutsiko dugu oraintxe, hemen duzuen hau, ezta? Hori Zer da. egiten du zirkuitu inprimatu honek? Zirkuitu horrek egiten dauena, bere helburua da izotza identifikatzea, eta behin identifikatu dauen gainazal batean izotza dagoela, hurrengo pausua da berotzea eta izotz pelikula hori, piezatik jauskia, ez da? Urtzea, izotza urtzea, ezta? Urtzea. Erakutsiko dugu, nola funtzionatzen duen, zer egin behar da? Ur tanta hartu, kasu honetan ura erabiliko Ura dugu, izotzan moduan, Ura? bota Eta ezazu hemen, eta sensoriak detektau dau jada, berotzen ari da, hori da, ura lurrintzeko. lurrintzeko. Eskerrik asko, Jon. Zuei, Aio! bai. Robot industrialak ez dira gai, objektu hauskorrak manipulatzeko. Mitoa. Historiako lehen robotak fabriketara iritsi zirenean pieza astunak jasotzeaz edo autoen xasisak mugimendu zurrunekin soldatzeaz arduratzen ziren. Egia da, makinaiek ez zirela batere sentikorrak. Egungo robotikak ordea ukimenaren gaitasuna bereganatu du. Indar, sentsorei eta bereizmen handiko ikusmen artifizialari esker, makinek milisegundotan sentitu dezakete materialen erresistentzia. Adibidez, pintza pneumatikoen eta material deformagarrien bidez, beso robotiko erraldoi batek zehatz-mehatz aplikatzen du beirazko plaka bati eusteko behar den presioa, plaka hori pitzatu gabe. Trebetasun hori funtsezkoa da zenbait sektoretan, non doitasun kirurgikoa potentzia baino garrantzitsuagoa baita, hala nola industria biomedikoan edo mikroelektronikan. Gaur egungo industrian adimena ez dago, robotaren garunean soilik, haren hatz puntetan ere bai. Kaixo Arkaitz,
Ezineki, Bueno, baserritarrek azokara nola eramaten dituzten beraien produkturik onenak, zuek antzeko zerbait egiten duzue bi urtean behin, ez da? Bienalera, zer ekarri duzue? hori da, hau da gure azoka eta ona ekarri ditugu bereziki 3 teknologia. Bata prezizioari orientatuta, dedikatua, makinen prezizioara, bestea digitalizaziora, eta hemen gure atzean dakagun hau da robotika aurreratua, fabrikazioa aplikatuz robotika aurreratu hori. Az gaitezen prezizioztik edo zehaztapenetik, ez da? Zehaztasuna guretzako da, makine guztiek beharko luketen gaitasun bat, ez? Eta berez daukatena. Bi eratara irudikatzen dugu feria hontan, edo dinal hontan. Bata da artezketa da rectificado deitzen da hori, akabaera oso onak ematen dizkiona piezei. Eta akabaera hainona da, nun biztara ikusten diren markak eta arazotxo horiek, normalean ez diena arazo izaten artezketan badira, ez? Orduan, hor prezizioa gainazalean dakagula esan genezake, eta bestetik ere vibrazio kontuetan aurkezten ditugu hainbat soluzio. Batez ere, baregailu edo amortiguadoreak, aktiboak eta pasiboak. Bigarren pausua digitalizazioa da, ez da? Informazioa erauztea egiten dituzuen lan eta operazio guztietatik, informazio horri etekin ateratzea, ez da? Bai, azkenengo bezeroa ezin dugu, ez, biztatik galdu, ez? Guk garapen guzti hauek garatu ditugu, azken bezeroak bere negozioan hobekuntza bat izan dezan. Eta datu horien bitartez lortzen duen informazioak, abantaila eskainiko dio. Abantaila bi eratara. Batetik, makina ez dadin geratu, eta bestetik makina horrek egiten dituen piezak onak izan daitezen. Azken geltokia, hau izango genuke, ez da? Robotika. Hori ere indarrez ari da sartzen makina erremintaren munduan. Lehenik eta behin, zer den pieza hau galdetu behar dizut? Hau da, hegal baten azal bat. Aha, hegazkin baten hegalaren... Azpiko azala da berez, bai? Eta zer egiten ari da beso robotikoa oraintxe? Hau ari da, neurtzen piezaren geometria nolakoa den, ze beti egoten dira distorsio txiki batzuk, eta mekanizazio prozesua adaptatu egin behar da, moldatu egin behar da piezaren geometri errealera. Robotika bai da lantzen ari zareten bide bat. Espreski, ez da? Bai, hori da. Robotek daukate malgutasuna handi bat, eta gehitu diegu robotei zurruntasuna, zehaztasuna, makinek berez dauzkaten ezaugarriak, ez? Adibidez, ikusiko duzuen, tano batek merkaturatu duen debot robota. Bida, azkenean, garai batean kanpotik etortzen ziren robotak edo beso robotikoak orain, hemen egindakoak. Euskal Herriko robotak, Elgoibarren egiten diren robota, ari dira merkaturatzen, baina esan dizudan bezala aplikazio zehatz batzuetarako. Lekuak enduko die robotek betiko makina erremintei? Hau da betikoa, ez? Bere tokia aurkituko dute, dela erdibideko bat. Prezizio zehaztasuna handiko makinak jarraituko dute, baina estrukturak edo era honetako piezetan mikra ez da hain beharrezkoa, hemen ari gara hitz egiten, milimetroaren 10-ena. Robotek horrela heltzeko gaitasuna erakutsi dute, garatzen ari gara egin dezaten. Oso ondo ba, eskerrik asko Erkaitz. Zure. Kaixo Maria, orain ikusiko dugun hau da Bicomtekek bienalera ekarri duen garapen teknologikoetako bat, ezta? Zertan datza? Pues desde Bicomtek apostamos por participar en esta feria. Bezeroen eskutik parte hartzen du Bicomtekek bienalean. Gure garapen teknologiko esanguratsuenak haien software soluzioetan txertatuta eskaintzen ditugu. Bienal honetara, Geonlint izeneko prozesamendu geometrikoa ekarri dugu. De procesamiento geométrico que se llama Geonlint. Azalduko didazu mesedez nola funtzionatzen duen? Pues bueno, al final lo que vamos a ver aquí es que motor bat eskaneatuko dugu eskuko 3D eskaner batekin. Eskanerrarekin motorraren zenbait puntu jasotzen ditugu. Gero puntu horietatik abiatuta 3D formatuan berrera ikitzen dugu eta prozesatu. Construcción 3D con esa nube de puntos y Ze erabilpen izan dezake teknologia honek industrian, benetako errealitatean? Pues al final en los procesos de producción es muy importante garantizar, ¿no?, el control de calidad. Ekoizpen prozesuetan oso garrantzitsua da ekoizpenaren kalitate kontrola bermatzea. Sariki enpresak aspalditik diardu metrologia soluzioak industriara egokitzeko lanetan.
Motorrarekin eginiko adibideak erakusten du soluzio hau eremu konplexuetara eraman daitekela. Ekoizpena erabat kontrolatzeko eta produktibitatea hobetzeko balio du. Gaur egun, agian, langile batek pieza atera egin behar du ikuskapen zelula batera eraman eta ekoizpen hori bermatu. Soluzio honekin ekoizpen linean bertan egin daiteke kalitate kontrol hori. El hacer ese control de calidad en la propia línea de producción. Kaixo Itxaso. Kaixo. Bueno, Sia Weldi buruz hitz egin behar dugu orain, Lorteketik sortutako startup. Bai, Eta soldadura mundutik jaio dena. Lorteken hankatako bat da soldaduran espezializazioa, eta gero beste hanka bat daukeu, baita prozesu digitalizazioa dela, eta horietako bat da inspekzioa. Orduan, pixka batzen, soldaduran daukeun esperta izoi eta inspekzion investigatzen nahian ingurukin, jaio da, Siauel, ez da, hemen ikusten dut, laginak dituzue, hemen lerroak, soldadura lerroak. Probeta batzuk ekarri. Eta hemendik laserra irteten da, ez da? Nola funtzionatzen du honek? Hemen daukeuna da perfilometro bat, eta honek iten duna, hau da eskaner laser bat, eta orduan jutea pixkanaka, soldadura beha inspekzionatzen hori da. Profila, altuera edo irakurtzen du. Iten duna da, soldadurako geometria irakurri. Eta gero, guk software hori entrenatzen deu, personalizatzen dugu klienteek bezerok ematen dizkigun espezifikazioekin, eta orduan ja hor jartzen dugu ondo daun edo ez. Adimen artifizialaren bidez. Hoi da. Honek noiz egiten du lan? Soldatzen ari denean, ondoren? Aldezu jarri perfilometroa antortxan ondon, eta orduan soldadura egiten nahi da neinen, baita inspekzionatzen jutea. Ikaragarrizko abantaila iruditzen zait niri. Bai, da azkenen inspekzion a tiempo real. Eta gero, beste datu mordo bat ere jasotzen duzu, sentsoreak etoki guztietan jarrita, ez da? Bai, gukiten deuna da, perfilometroak ematen dizkigu inspekzioen emaitza, baina aparte dauzkeu sensore batzuk konektatzen dira soldadurako makina, eta hortik ateratzen ditugu prozesuko datu, adibidez, intentsitatea, voltajea, ze velozia eta soldatzen nahian. Eta orduan, kombinatzen inspekzioko emaitza horiek perfilometroak eman dizkigunak eta prozesuko datu horiek lortzen deu predezitzea adimen artifizialakin ea soldaduran penetrazioa nahikoa izan dan, igual gehiagizkoa izan da, igual ez da nahikoa izan. Oso ondo Itxaso, eskerrik asko. Zurik. Kaixo Pili, aspaldiko. Ondo, hementxe. Bueno, zer egiten du teknika, lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentroak bienalea? Lanbide heziketak inguruko enpresa guztietako ikasleak prestatzen ditu. Eta teknika barrenean, badugu programa bat, tekaguna deritzana, non enpresa guztiekin kolaborazio teknologikoak egiten dituen. Eta bienala noski aukera oso polita da guretzako eta enpresentzako. Azkenen aipatu duzu, etorkizuneko, bihar bertako langileak trebatzen dituzuela teknikan, lanbide heziketako zentroetan, eta pixka bat teknologia berrienei jarraipen estua egin behar zaie, ez da? Etorkizuneko langileak teknologia murgilduak egongo dira, eta teknikan irakasleak prestatzen ditugu gure etorkizuneko langile ikasle guzti horiei ezagutza transferitzeko. Eta horretarako programa eta teknologia desberdina dauzkegu, eta programa garrantzitsu bat tekagune dalakoa dugu. Azalduko dugu labur-labur tekagunek nola funtzionatzen duen? Bai, noski. Tekagune programa bilatzen duna da Euskal Herriko enpresekin kolaborazio teknologikoak egitea. Izan ere, Euskal Herrian 95% baino gehiago enpresa txiki ez osatuta dago, enpresa txikiek berrikuntza sustatu behar dute, eta lanbide heziketa bide lagungea beraien etorkizun horretan. Ikusiko dugu tekaguneren adibide pare bat? Ados. Hortxe. Oso ondo. Konponente industrialak fabrikatzeko erabiltzen diren CNC makinak automatizatutako mekanizazio sistemak dira. Izkan Komponentes enpresan, horrelakoak erabiltzen dituzte tren industriarako piezak mekanizatzeko. Tekagune proiektuaren berri izan zutenean, Zulaibar Arratiako lanbide ikastegikoekin harremanetan jarri ziren eskaera bat egiteko.
bere produkzioa arduraduna behar zauen erramienta bat baliabideen erabilera kuantifikatzeko. Orduan, horti sortu zen apurtxu bete proiektua eta horti hasi ginen lanean. Baina eskaerak bazuen erronka handi bat. Izan ere, marka eta tamaina ezberdinetako makinak ditu enpresak, eta guztiak oso sakabanatuta daude fabrikan zehar. Ona, esan dakoa, proiektuak batoz forma asko gabe, eta guk egiten duguna gure etxera, gure jakintxetara hurbildu, ez? Hemen automatizazio eta robotika zikloa dekogu, eta orduan bururatu egin zitzaigun kontsumo bitartez neurketak egitea. Bidean ordea, erronka berriak agertu dira. Software berriak ezagutu bituzte eta sare aztertzaileak erabilita, proiektuak beste dimentsio bat hartu du. Gaur egun proiektu honekin enpresak beraien makinen radiografia bat eduki dezake urtean zehar, eta makina horien lankargak modu oso azkar baten ikusi dezakete. Antzeko diren makinen arteko lana banatu dezakete gehiegi ez gainkargatzeko, geldialdiak baldin badauz nolabait hor registroa geratu daiteke. Enpresek eta lanbide heziketako eskolek proiektu hauetan garatzen duten harremanak ate berriak irekitzen ditu. Askotan tekagune proiektu hauetan hasierako pausu batzuk ematen dozuz, proiektu bat garatzen dozu, baina gero horrek azkenean beste proiektu batzuetara atea zabaltzen dotzu, eta gure eskola enpresan aurrean referente modura indartuten da, eta bai praktika dualak eta hainbat programatarako ateak zabaltzen doz. Mota eta behar ezberdinetako industria eta enpresek parte hartzen dute tekagunen. Berezia da adibidez Donostia International Physics Centerren kasua. Ikertzaile hauek besteak beste materiaren oinarrizko konposizioa aztertzen dute, partikularik txikienak alegia. Eta horretarako partikula detektagailu bat garatzen ari dira. Detektagailuak erreakzio nuklear baten bidez, atomo baten desintegrazio prozesu bat dagoela baieztatu nahi du. Gailua hasieratik garatu behar izan dute, eta hortik dator EASO Politeknikoko elektrizitate alorrekoen laguntzaren beharra. Behar zuten makina bat garatu, makina horretan egin behar zuten kontrol bat, likido batzuk ebaporatuta eta fibra batzutan material bat depositatuta. Horren behar zuten gauza berri bat inventatu eta garatu. Likidoa lurrundu ostean, zuntzaren gainean itsatsiko den material bat bilatu nahi dute, baina lurruntze hori lortzeko prozesua konplikatua da. Guk argia atzeman behar dugu eta horretarako trikimailu bat erabiltzen dugu. Material fluoresente baten geruza bat jartzen dugu. Material horrek argi ultramorea xurgatzen du eta argi ikusgaia igortzen du. Eta argi ikusgai hori zuntz batzuetatik bideratzen du. Material hori egiten da lurrundu bezala, lurrundu hori kontrolatzen gau denpora guztian. Lau katoleta bezalako dira, katoleta horrek evaporazio bukatzen denean, jarraitzen du beste bat egiten. Zer da, zimateko loditasuna dakarren evaporazio horrek. Horren gaude neurtzen media bat lurrundu dena eta ero zenbateko lodia dakan. Eta izan behar da oso homogeneoa, eta espada hori arazoa ditugu. Detektagailuan erreakzio nuklearra gertatzen denean, interakzio batzuk izango dira, eta ondorioz argia sortuko da. Helburua da argi hori jaso eta ikertzea. EASO Politeknikoan gailu horren kuadro elektrikoa diseinatu eta montatu dute. Orain, haren automatizazioa programatzen dabiltza. No es una relación cliente-proveedor normal. Ez da bezero eta hornitzailearen arteko harreman arrunta. Lankidetza harreman bat da. Guk arazoa planteatzen dugu haiek gure beharra ondo uler dezaten. Ondoren, haiek ezagutzea eskuratzen dute eta konponbidea eraikitzen duaz. Y construyendo la solución. Teknika Euskadiko lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentroak auspotuta, lankidetzak eta berrikuntzak bat egin duten gunea izan nahi du Tekagune proiektuak.
Bukatu dugu nazioarteko makina erremintaren biurtekoa beti da harrigarria eta hori zatitxo bat baino ez dugula erakutsi. San Fermina bukatzen direnean esaten den bezala gutxiago falta da hurrengo bienalerako. Eta hemen izan diren enpresa, ikerketa zentro eta erakundeak hasiak dira dagoeneko hurrengo hitzorduan ikusiko duguna prestatzen. Hala ere, seguruenik, Teknopolisen hitz egingo dugu makina erremintari buruz 2 urte igaro baino lehen. Hurrengo astera arte, aio!